orduna alkar maitxe eta alkarri launtzen egoten ginengo. Danak alkar hartzen zuen, alkarri launtzen egitzezia. Oengo gauza etzen leheno, leheno alkarrekin konfiantza gehiago, maitasuna gehiago. Familiak alkarri laundu. Bat premenian baldima dago, bat gaixua, bestia hildala, eta ari launtzera joan. Eta alkarri launduta, auzokuak, auzokuak, hilaran, eota ginen gu danok. Niretzako beste ambientia zen orduan. Oain ez duen ambientia. Danak, zeinia molta jarri, zubabekua, antxe, kontu gotari. Itzeitia eta geho, gehen artean kantari eta bertzuak kantatzen, no, bueno, beste zabazan. Kaminuen, zela zegoen peligroik, da eurak kontu kontetan, da gu aeken zuten. Bakitzu zelako tarturisa politxe zetezana. Gana gizona zarrak ero esaten zuen, txotxo, ekarri hori pospoluk ero lan da, za errekarri utxen gertu zau. Zeira, gizona gai gurasu maura hartzen gendu unguk. Gurasu maura. Unkon boru honora, ah bai, ni noie! Jamaz, sekule nasak hortan, ah bai, ni noie! Ke ba, haitek eta amak esaten neguna, ba, xe, isil-isilik egin, eta kitio. Oen bezala umiak, nahi duten gozik jein ez da zean, bueno, zeo zaukareta bazen ipurdiko bat eta fuerte eta urungoan ez daiten nua. Oain umiak berriz, ai, nola, ez zikuitu umiak. Bueno, ba, disiplina, respetua bai, baina disiplina gorra, hola gorrak, etzien izan gure gurasok, nahi etzat iruitzen mitzat, ez dauken, rekuerdo hori, oin, respetua bai. Sekule, ondo moruen, esate bat erako, bueno, guraso egin, errespetu bat, esate jaten, errespetu ez bilurre. Guraso asko gure izate jaten da errespetu egin, bai, baina, orduen, beste, hola... Beste errespetu da zen. Nei horregatik angeio besantzik, gueden borrakua. Oain ekan bio, bakutxe bere inizkio. Oain ez da respetuik. Oain baldo ba. Baina ez da respete. Errespetatu behir da denak, nio esateten bezala launak, anaiak, aitak, semiak, denak. Errespetuik ez palimado ez da ezerre. Eta ezerre. Gaztia esate, zue bai uzarra ez da izu ezerre. Lengo zaharrake, esateu da asko zaharra, bai lengo zaharra deusetak izan. Lengo zaharrake oso inteligenti ziren, eh? Esateu, ba. Zue lengo zaharra ez da izu ez da izu. Baina ordena eginda, egina. Gero mi hasi nahi, hola, kontu zara esaten da, ez dietaten zilean zen. Ez duek hasi egiten. Baina gu atxonatu hola azte ziren nian, bertzola izarren nahi eta holako zea, holako menditzen, holako zea eta holako zea ginen. Oain di bauzkan, nikola zea gogan, baina oain guak. Ez dauke edukazioik, errespetatzeko ahondi xaua, eta beste modu baten zantzeko ostinguei. Hori ikasi bia da umetatik. Etxian erakutsi bia jaue, eta etxian espada eskolan ikasi daixela. Eskolan ikasi daixela. Dana. Hori komeni da umietatik sartu daia. Edukazio puskat. Respetau bata bestiai. Eta hori, nik uste dut hori, ez dala eskatzi asko. Zin, edukazio ematen du, telebistak irikita, alkarrekin hitz egiten aidean hartu ematen aidean ian da. Ze ejemplo ematen du, favorez, Dena nazi da, dena ez dakio nola zein berden, ja? Ez dakio nola zei bertu numiak, zer batek. Batek gauz bat zaten du, besti zaten du. Bai, hor telebizten egoten ez, ni behira guain naniro nola itzen da, nik esaten da. Baina posible da umiago lehikustiak galditzen ez arritxuta. Gutxikila ginean ean eta ez da ere nerian itxun ean ez detoloko problemek izan du, eh? Ez, ni arritxu itxen naiz. Askotan pentsatzen dut posible da hori, ozea, ez dakit. Nik usteet... Umiak gaizki ezitzen nahi diela guain asko.
nahi duten guzilea, emate jote, ez errespetek eta ez ezer. Beraien errua da iruditzen zain, nahi? Ez umiena, beraiena. Hasieratik hasi behar dute hor lanean. Ez dakit, guk ez dugu olako zeig izan du. Gorrin umia edi, guraso da, baina oain, ez jote errespetek. Izutu, jaien oski guraso asko umeko zkorragin, izutu. Eta horik hemen zortziatu urte dituzten denboan, giro izango. Nire zaketu hain gomiakin, horik handitzen, nire zaketu izan izango ira. Baloriak, horik aldatu ez, galdu indian, galdu. Eta horretik galitza bezala. Lehenoko bizimodua, gu etxian hori izan duzen. Eta respetu alde jalkarentzako, nahizan nahi arregantzako, berrespetu behar. Eta gula zuekin zezanik ez denak. Denak alkarrekin itzein, denak ondo. Denak alkarrekin itzein. Alkarrekin bat paparian pasau da eta hola, atzaldeon, eta bai ondo, eta bai ondo, agur, da, jazta. Baina kaso egin ja alkarrei, ez da ez da txakurre moduan onduan pasau. Kasoik egin barik eta ez, personak hori baino, jakin durisak eutxu bia da, alkarra respetatzeko. Zta?